grabatzen ari garen unean gaueko 11 puntu-puntuan diren honetan, Borussia Dortmundek eta Bartzelonak, Signal Iduna Park futbol zelaian jokatu duten Txapeldunen Ligako Liga faseko 6. jardunaldiko norgehiagokaren analisia egingo dugu, garaipena kuleentzat izan da 2 eta 3ko emaitzarekin eta honen bestez euren bolada onari jarraipena eman diote Hansi Flickenek. Gogoratuko dugu norgehiagoka honen aurretik nola iritsi diren bi taldeak, batetik Borussia Dortmundek bana berdindu zuen Borussia Mönchengladbach aurka asteburuan, Bartzelonak berriz berdinketa lortu zuen ere, kasu honetan Betisen aurka, Benito Villamarin futbol zelaian binako emaitzarekin, honen bestez biak ala biak ez dira behar bada nahi zuten sensazio positiboekin iritsi, hau da garaipenaren sentsazioarekin, baina gaurkoan benetan norgehiagoka ederra egin dute eta horretan sartu aurretik errepasa ditzagun 11koak. Nuri Sahin Borussia Dortmundeko entrenatzaileak 4-2-3 bateko sistema ezarri du, Kobel izan da atepean, lauko lerroan atzealdean Rierson eskuinaldetik, Bensebaini ezkerraldetik oso ongi Bensebaini, gora eta bera egia esan neka ezin aritu da Borussia Dortmundeko ezkerregaleko jokalaria, Bartzelonako jokalariei ere askotan burua usteak sortuz, baloia gidatuz eta bizi eta partida ona egin du. Atzealdearen erdialdean Emre Can kapitaina eta Slotterbeck izan dira, Euskarri Bikoitza osatu dute Sabitzerrek eta Enmetxak, esan daiteke Gio Reinak erdi punta horretan jokatu duela eta nolabaiteko 4-3-3ko sistema batean ere sartu dela tarteka Nuri Sainen taldea, batzuetan ere hor presioan batez ere 4-3-3ko sistema erabili dute eta hegaletan eskuinaldetik Gittens, ezkerraldetik Duranville eta goian Girasi izan dira. Hansi Flick ere bere ohiko 4-2-3 bateko sistemarekin irten da, kasu honetan Iñaki Peña izan da atepean, lauko lerroan atzealdean Jules Kounde eskuinegaletik, Balde ezkerregaletik eta Inigo Martinez eta Pau Kubarsi atzealdearen erdialdean, Euskarri Bikoitza osatu dute Pedrik eta Marc Asadok, hau Euskarri Bikoitz ohiko bat bilakatu da jada, erdi puntan izan da Dani Olmo eta goian eskuinaldetik eskuinaldetik Lamine Yamal, ezkerraldetik Rafinha eta goian Robert Lewandowski izan dira. Epailea François Letexier izan da, frantziarra, eta gauza asko daude iruzkintzeko norgehiagoka honetan, lehenik eta behin sekulako norgehiagoka izan dela. Lehen zatia batez ere, ez da golik izan lehen zatian, baina gora eta bera nola ibili diren, benetan erritmo oso bizian aritu dira bi taldeak, baloia berreskuratzen zutenean bizi balak balira bezala irteten ziren kontraerasoan, hori bai, euren orden batekin eta jokalariak orden egoki batean bidaliz, eta beste behin ere nabarmentzekoa da, eta gaurkoan Borussia Dortmund esango genuke izan dela horren biktima edo, Bartzelonaren lerroa aurreratzeko gaitasuna. Flickek sekulako lana egin du honetan, ziuraski ikusiko zuen, denboraldi hasieran defentsan edo atzealdean hankazulo handi xamarrak zituztela, baina horrekin batera ere ikusi zuen nola aurkariek askotan Bartzelonaren atzealdeko hankazuloak ikusita luze jokatzen zuten, eta hori oso ongi ikusi zuen, eta horren ondorioz bikain landu du atzealdea lerroa aurrerantza eraman, ia zelai erdian jartzen du, egia da azken partida hauetan behar bada apur bat jaitsi duela, baina da eraginkortasuna pixkanaka ere galdu duelako, baina gaurkoan beste behin ere oso eraginkorra izan da modu hori, defenditzeko modu hori, eta oso azpimarragarria da, zalantzari gabe. Hala ere, Bartzelona izan da jaun eta jabe baloiarekin lehen zati horretan, esango genuke batez ere Jules Kounde eta Lamine Yamal izan direla eskuinalde horretatik protagonistak, Rafinhak ere tarteka hartu du baloien bat edo beste, baina esango nuke hor nabarmen Lamine Yamal izan dela lehen zatiko protagonista nagusia, gazte honen inguruan jada izen ondoak amaitu egiten dira. Sekulako jokalaria da,
gaitasun handia du, batez ere barnekaldera sartzeko, kanpoaldetik barnekalderako mugimendu horiek egiteko, horrez gain kanporaka ere aurkariei oso ongi egiten dieizkin, eskuinez, ezkerrez, benetan, jada badakigu, ez gara ezer deskubritzen ari, ez gezurra dirudi esatea, 17 urte besterik ez dituelako, baina jada Lamine Yamal errealitate bat da, Lamine Yamal izar badela hori errealitate bat da, eta hori gaurkoan ikusi da, eta ikusi da baita ere Bartzelonak bere falta izan duenetan, ez? Anoetako norgehiagoka horretan ikusi genuen, nola Lamine Yamal gabe Bartzelonari egal horietatik jokatzea eta asko kostatzen zitzaion, eta gaurkoan erakutsi du zergatik den horren jokalari garrantzitsua. Borussia Dortmundek berriz kontraerasoan jokatu du gehiago, askoz ere joko zuzenagoa egin dute Sainenek, bazekiten Bartzelonak goian oso altu presionatu ohi duela, Borussia Dortmundek ere alaxe egin du, baina ez dira behar bada Bartzelonako jokalariak irten direnean lehen zatian batez ere horren gainera joan, askoz ere presio zuhurragoa egin dute, jokalariak ongi kokatutak izan dira euren lerroetan, eta batez ere lehen zatian pare bat jokalari nabarmentzeko, batetik Duranville eta bestetik Gittens. Egal horietatik min handia egin diote Bartzelonari, baina lehen zatian Girassi egia esan nahiko kamuts ikusi dugu, ate aurrean aukerak izan dituenetan, eta ez du asmatu, ez da ongi sartu partidan, gero bigarren zatia oso bestelakoa izan da Girassirena, eta aldiz zelai erdian Enmetxa eta Sabitzer sendo ikusi ditugu, baina Pedri eta batez ere Marc Casado ere aipatu behar da lehen zati horretan, zenolako erdilaria daukan Bartzelonak. Euskarri bikoitzean jokatzen du bai, baina esango genuke Busquetsen lana ere egiten duela, hau da. Bi erdiko atzelariren artean sartu da, bazekien eta oso ongi irakurtzen du hori, ez? Nola Borussia Dortmundeko jokalariek gora egin dezaketen presio horren barruan lerroa hause baldin bada, bera hemen sartzen da, eta benetan oso jokalari inteligentea dela esan daiteke, eta Bartzelonarentzat urte luzez mantentzeko horietakoa. Lehen zati hausnako emaitzarekin amaitu da, baina esan dugu, aukerak izan dira, erritmo erabat frenetikoan jokatu dute bi taldeek, baina garrantzitsuena ate aurrean ez dute asmatu, ez Lewandowskik, ez Rafinhak lehen zati horretan. Bigarren zatia baina oso bestelakoa izan da. Bagenekien, partida honek golak izan zitzakeela, bi taldeak proposatzen ari baitziren, bi taldeak oso irekita jokatzen, eta horiek normalean gol asko edukitzearen sintomak edo zantzuak izaten dira. Bigarren zatia hasi bezain laster, 5 minutu igarotzean, epaileak Girassiren gola balio gabe utzi du, hor Bartzelonako atzealdearen lerroaren beste adibide nagusi bat, Girassiren zera hori, gol hori, edo balio gabe utzitako gol hori, eta handik 2 minutura Bartzelona jokaldi berdina egin du, kasu honetan Dani Olmok Rafinha goian ikusi du, Rafinha nahiko erdiratuta ikusi dugu egia esan, lehen zatian ere, hor askotan Lewandowski ikusi dugu ezker aldera botata eta Rafinha hor puntan sartuta, eta egia esan Dani Olmok sekulako baloia sartu dio Brasildarrak erabat sorpresan harrapatu ditu, ezustean harrapatu ditu Borussia Dortmundeko jokalariak, eta Kobelen aurrean ez du barkatu. Egia esan, Kobel ere aipatu beharreko jokalaria iruditzen zaite, lehen zatian hor Kundek eta Lamine Yamalek bakoitzak aukera bana izan dute, oso azpitik botatako bi baloi, egia da indarrandirik gabe, baina Kobelek bikain erantzun die, eta hainbatean Kobelek esan daiteke mantendu duela Borussia Dortmund lehen zati horretan bizirik. Utsa eta batekoa zen Bartzelonarentzat, albiste onak Flickenentzat, eta hortikan aurrera Dortmundek beste martxa bat sartu dio norgehiagokari. Esan dugu, lehen zatian biek ala biek oso erritmo bizian jokatu dutela, baina bigarren zatian Dortmundek beste martxa bat sartu dio, eta 60. minutuan
Iruditzen zait epaileak gaur ez dituela erabaki zuzenak hartu. Iruditzen zait, Girasiri egindako penaltia izan daiteke. Pau Kubarsik atzetikan bultzatzen dio, eta epaileak nik uste berak zuzenean ez duela ikusi, marrazainak esan dio, eta iruditzen zait horrelako jokaldiak bai adierazi daitezke, baina kontua da oraindik ere baloia ez zegoela, erdiratuta, bai. Pau Kubarsik hanka sartu duela bultzatzen, bai. Baina penaltia adierazteko moduan, eta zergatik ez du beste penaltia adierazi lehen zatian egon den penalti hori, iruditzen zait horixe, epaileak ez duela erabaki ona hartu, hala ere penaltia izan da Dortmundentzat, eta Girasik ezkerraldera eskuinez bikain gurutzatu du, eta honen bestez Dortmundek banakoa jarri du. Esan partida bizi-bizirik zegoen, edozeinen aldera eror zitekeen, eta 70. minutuan Bartzelona aldaketa bikoitza egin du, bata derrigortuta, kasu honetan Rafinha kendu du eta Fermin sartu du, eta bestetik berriz Dani Olmo kendu eta Frenkie de Jong sartu du. Esango nuke batetik Dani Olmoren partida ona izan da, hor Rafinhari sekulako pasea sartu dio, erdi punta horretan Bartzelonak oso ongi finkatu duen jokalari bat da, bai Lamine Yamali eta bai Rafinhari irekitzeko eta euren abiadura eta horrekin jokatzeko aukera handiak ematen dizkie, pausa handiko jokalaria baita, kalitate handikoa, pase onak sartzen dituena, eta alde horretatik oso jokalari baliagarria da, eta bestetik Rafinha gaur golegile izan da, baina ez da beste batzuetan bezain beste azaldu, hor Flickek ere posizioa aldatu behar izan dio, ea hortikan hobeto errenditzen zuen, baina gola egin du eta talde batentzat garrantzitsuena azken finean horixe da. Eta Fermin eta De Jongen partidak, esango nuke, nahiko diskretuak izan direla, batetik Frenkie de Jong ez dugu ongi ikusi, ez dago ongi, holandarra, gauzak diren bezala esan behar dira, hor azken minutuetan baloi nabarmen xamar bat galdu du, eta hor benetan ez dugu fin ikusi, eta Fermin, nahiko ongi, Ferranen gol batean, orain txaipatu behar dugu Ferranen gol batean hor protagonista izan da, baina gainontzean esango nuke ez duela eroso jokatu, eta Lewandowski kendu du Ferran sartzeko, gaurkoan oso gutxi Lewandowskike, arean pare bat aukera edo izan ditu, baina buruz etzaio baloirik etorri, jokoaren ekimena beste batzuk eraman dutela esango nuke, eta gaur Lewandowskiren aldetik gutxi ikusi dugu. Eta Ferran sartu da, zer esan Ferranetaz, gero itzeingo dugu, sakonago gero itzeingo dugu. 73. minutuan Reina eta Duranville kendu ditu, kasu honetan Gross eta Malen sartzeko, esan abiadura behartzuen gal horietan, Duranville jada nekatuta, bigarren zatian gutxi azaldu da, eta Gio Reina ere pixkanaka itzaltzen ari zen, eta haize berriak behartzuen Nuri Sainek, eta alaxe egin du Malen eta Gross hartu dira, esan Malenek eskuinalde horretatik ez du vertikaltasuna lortu, Bartzelonako jokalariek oso kontrolatuta zuten, eta askotan atzera egin behar izan du, oso gutxitan egin dieizkin Bartzelonako jokalariei, eta ez da orokorrean eraginkorra izan Dortmundentzat, eta Gross, beste jokalari on bat, jokatu dituen minutuetan hor erdi punta horretan kokatu duen Sainek, eta aranon bi aldaketa hauek egin dituenean, Bartzelonak Ferminen jaurtiketa bat area barruan, nahiko plazerrez heldu zaio egia esan, eta aldaratzea Ferran iritsi zaio, eta Valentziarrak ez du barkatu, egia esan bolada oso txarra pasatzen ari zen Ferran Torres futbolari dagokionez, eta nik uste azken bi aste hauetan sartu dituen golek sekulako morala emango diotela Valentziarrari, kritikatua izan da bere zaleen aldetik, baita prentxaren aldetik ere, eta gaurko gol honek beste gorputzaldi bat emango diola esan daiteke. Eta
Dortmundek ez du etxi, eta Bartzelonak ere ez du partida itxi, eta 78. minutuan, Grosek area barruan hartu du baloia, Bartzelonako atzealdea despistatua zegoen, eta Girasik bigarren gola egin du, egia esan lehen zatian ez da eraginkorra izan, baina bigarrena oso bestelakoa izan da, eta Girasiren gola partida are gehiago erotzeko bazirudien Borussia Dortmund izan zitekeela bitako batek partida irabazi behar bazuen garaie irtengo zena, askoz ere gehiago inposatu du azken minutuetan, bazirudien Bartzelona horratze aldean jada energiari gabe zegoela, pixkanaka Malen eta Gross desberdintasuna markatzen hasi dira, baina futbolean ere akatsak izaten dira, hor izan da gainera baloi bat Frenkie de Jongek oso gaizki eman duena, Grossek jaurti eta Girasiri eman diona bizkarrean, eta ondorioz jokoz kanpo geratu da, eta ara non Dortmunden baloi galera bat izan dela zelai erdian, Lamine Yamalek hartu, Lamine Yamalek gidatu, eta esan dugu, zenolako kalitatea duen mutiko honek, Ferrani sekulako baloia sartu dio Yamalek, eta ondorioz Valentziarrak bere bigarren gola egin du. Lehen golak morala eman badio, bigarrenak nola ez dio are moral gehiago emango, Gaurkoan erreibindikatu egin da Ferran Torres, merezi zuen, esango nuke mutil saiatua dela, ateratzen den bakoitzean dena ematen du, baina futbolean boladak daude, denean bezala, eta Ferranek badirudi orain bolada on bat hartu duela, eta olatu honi jarraipena emateko aukera duen. Dortmund saiatu da, pixkanaka, Bartzelona jada atzean sartuta, denborari erlojuari begira, Pau Victor atera du Lamine Yamal kentzeko, Lamine Yamalen partida zer esan, bigarren zatian egia da, ez dela asko agertu, baina agertu behar izan duenean agertu da, eta horrelako jokalariek, horixe dute, naiz eta bigarren zatian mamu zirudien Lamine Yamalek azkenerako izar distiratsu bilakatu da. Eta Pedri ere kendu du Eri Garzia ateratzeko, esan nuke Casadoren partida askoz ere protagonismo handiagokoa izan dela, baina Pedri ere beti hortxe, Dani Olmori asko lagundu dio erasoan eta beste jokalari bat gehiago edukitzen, baloia ongi kontrolatzen eta alde batera eta bestera mugitzen, horrez gain atzealdean ere lan handia eginaz Pedri eta partida handia. Eta esango dugu Pau Victorrek eta Eri Garziak ez dutela inongo eraginik izan partidan. Hauxe beraz esan beharrekoa, Bartzelonaren garaipen oso garrantzitsua, une honetan Borussia Dortmund 9. postuan geratu da playoffetako lehen postu hori markatzen, Bartzelona berriz 2. postuan 15 punturekin Liverpool liderretik 3 dela, eta zer gertatzen den urrengo jardunaldietan, hauxe beraz esan beharrekoa, urrengoan gehiago izango zuen, ongi izan, agur!